Bueno, orain komentatzea tokatzen zaigun testua da Baionako hitzarmena. 1955 martxoaren 31 idatzia. Bueno, jarraitzen badezu hemen dezue testua, eta hemen dezue testu ja azpimarratuta. Osea, gogoreza zuen, nahi badezue gelditu grabazioa, azpimarratzen dezue testua, eta gero jarraituko dezue. Ni oain esplikatuko dizuet, zergatik azpimarratu ditudan gauza hauek. Bueno, hasteko hor dezue zeintzu diren hitzarmen honetan elkartu ziren taldeak. Nola ziren, Frankoren kontra zeuden Euskal Gobernuko kide guztiak, gehi sindikatuak eta abar. Eta ze konpromiso hartzen duten. Orduan, konpromiso hori hor daukazue 5 atal hoietan. Nola, jarraitu dute beti estatutua, 1926koa, errepublikak garantizatu zuena, gero, haiek osatu zutela gobernua, eta gobernu horretan konfidantza dutela, bai gobernu horretan, baita errepublikako gobernuan ere. Gero, konpromesu hartzen dute, normalizatzen badira gauza, berriro, berreskuratzen bada, demokrazia jarraituko dutela errespetatzen erakunde berdinak. Gero, nola, saiatuko dira borrokatzen edozein ekintza antidemokratikoarekin, bai euren mugen barruan edo kanpoan, eta baita nola horretan ados daudela, ez bakarrik euskal indarrekin, baizik eta baita Espainiako beste indar politikoekin ere. Bueno, hoi dira azpimarratu ditudan gauzak, orduan baldin bagoaz ja gure eskema hortara, hor dezu, autorea garbi dezue, direla Eusko Gobernua erbestean dagoela, gehi beste partido politikoak, bai gobernu barrukoak, bai atera behar izan dutenak Frankoren kontra daudelako, eta baita sindikatuak ere. Gaia, gai politikoa da, euren helburua da demokrazia berreskuratzea, eta horrekin euren autonomia ere berreskuratzea. Lehenengo mailako dokumentu baten aurrean gaude, gainera dira hitzarmen bateko puntuak edo erabaki nagusiak, hori bai ez dauka ofizialtasunik, hauek ez daudelako egon behar zuten tokian, horregatik ez da azaltzen argitaratua egunkari publiko batean, egon beharko luken bezala, egoera normal batean aurkituko balira. Eta data hor dezu, 1945. Osea, Espainiako gerra amaituta zegoen, eta gehiago dena, Bigarren Mundu Gerra amaitzear dago. Europan ja amaituta dago gainera. Eta ja ikusten dute, Europako gerra amaitzen bada, orduan, lortu nahi dute Europar demokrazien laguntza Espainian demokrazia berreskuratzeko. Orduan, nora jo behar dugu testu inguruan, aipa dezakegu pixkatxo bat zein izan zen egoera Euskal Herrian gerra aurretik eta nola, oso lurralde nahiko garatua zegoen, industriekin eta bar, eta nola, lan asko pasatu ondoren eta baino lortu zutela euren autonomia estatutua aprobatua izatea. Gero, altxamendua gertatu zen, eta, Euskal Herria ere banatuko da, batzuk kostaldeko probintzia Gipuzkoa eta Bizkaia jarriko dira errepublikaren alde, demokraziaren alde, eta aldiz, Araban eta Nafarroan onartuko dute militarrek emandako estatu kolpea. Euskaldunek nahiago zuten noski errepublikako gobernua zen horrek ematen zien aukera euren autogobernuarekin jarraitzeko. Frankorekin bazekiten, ez zutela halako aukerarik eta horregatik Eusko Jaurlaritza atera behar izan zuen Espainiatik gerra zibila amaitutakoan.
gobernu hori eratu baldin bazan, izan zen, estatutua jaso zutelako. Baino, gerran borrokatu ondoren eta galtzaileak atera ziren, badakizue gerra Euskal Herrian 37 bukatu zela, momentu horretan ja Eusko Jaurlaritzak atera behar izan zuen hemendik, printzipioz jun ziren Bartzelona aldera, baino Bartzelona ere militarren eskuetan erori zenean, ja zeharkatu zuten muga eta jun ziren Parisa. Behin Parisen zegoela, baita hor arazoak izan zituzten, zen Bigarren Mundu Gerra hasi zen, eta naziek Frantziaren zati handi bat okupatu zuten. Orduan Eusko Jaurlaritzak ezin zuen jarraitu Parisen eta beste zonaldetara joan ziren, mugatik hurbilago, eta horregatik momentu honetan daude Hendaian beste indarrekin elkarturik eta egiten duten bilera hau. Baino, Bigarren Mundu Gerra bitartean egia da Euskaldunek oso parte aktiboa izan dutela gerra horretan demokraziaren alde. Badakizue, Euskaldunek osatu zutela Euskal Bataioi bat, nazien kontra borrokatzeko eta gehiago dena horren nabaria zen, irudia zen nahiko ziren eta oso kopurtsua zen taldea. Churchill, Britainia handiko lehen ministroak, beldurra zuela pentsatuz, Franco agian zar zezakela gerran horren beste espainol gerra horretan sartuta baldin bazegon. Eta eskatu zien mesedez jarraitzeko borrokatzen, baino talde oso diferente bat egin beharrean, pizkatxo bat nahasiak beste taldeekin ez izateko horren nabariak eta ez provokatzeko era horretan Frankoren sarrera gerran. Bueno, asuntoa da, borrokatu zutela gerran, arrazoi batengatik, sinisten zutelako demokrazian, eta baita pentsatzen zutelako gauza bat, momentu honetan guk laguntzen diegu besteoi, eta haiek lortzen dutenian garaitzea Europako fascistak, orduan eskadi ezaiekegu guri laguntzea gure herrirako demokrazia berreskuratzen. Eta hori izan zen ideia, gero ikusiko dugu zergatik etzen ondo atera. Orduan, orain daukagu ja testuko ideiak. Ikusten dugu nola Eusko Jaurlaritzako eta beste indar politikoak erbestean daude, momentu honetan elkartu dira Frantzian, Hendaian hain zuzen ere, erabakitzeko zer egin eta pizkatxo bat bateratzeko euren jarrerak. Orduan egin nahi zutena zen demokrazia berreskuratzea Espainian, eta haiek agertzen dira momentu guztietan gobernu demokratikoen alde, zen horrek posible egiten zuen bere gobernua aurrera eramatea, autonomia izatea, eta bar. Orduan, era guztietan ikusten duguna da, baita, Euskaldunak ez zirela Frankoren kontra zeuden talde bakarrak, eta horregatik hor azkeneko artikuluan esaten digu, prest daudela elkartzeko beste tokietako ordezkariekin eta partio politikoekin, gerra hori aurrera eramateko, demokrazia berreskuratzeko. Konklusioan zer esan dezakegu, zer lortu nahi zuten, esan dugun bezala berriro, lortu nahi zuten demokrazia berreskuratzea, baino, eta hortarako nahi zuten azan Europar demokrazien laguntza. Beraiekin borrokatu zuten nazien kontra, eta orain nahi zuten, bueltan, horren truke pizkatxo bat, baita Espainian egoera normalizatzea, eta hortarako Europako demokraten laguntza. Baino, nazioarteko egoerak amaiera emango dio honi, zergatik. Gerra hotza egoera dela eta Laster hasi zirelako konversazioak Franco eta Estatu Batuen artean, Estatu Batuetakoek nahi zutelako Espainian base militarrak finkatzea. Zen Espainiak beraientzat, testuinguru horretan oso kokapen estrategikoa dauka. Orduan, Frankorentzat aukera ezin hobea izan zen isolatuak egon ziren garai hori iritsi arte, baina horrek irekitzen ziren atea gero sartzeko beste erakundeetan ere. Mendi amaieran gertatuko den bezalaxe, Nazio Batuen elkartean eta sartuko direla. Orduan, behin akordio hori egin ondoren Estatu Batuak eta Frankoren artean,
argi zegoena zan ja Euskaldunek ez zutela lortuko nahi zuten laguntza Francoren kontra borrokatzeko. Orduan, naiz eta talde hauek pasatuko dira oposiziora eta bertan egongo dira beste oposizioko beste talde politikoekin batera eta beste talde sozialekin batea. Badakizue oposizio hori gero eta gogorragoa izan zela, nola Euskal Herrian langileena, Elizana eta baita eta bezalako erakunde baten protestak eta ekintzak egongo direla, oposizio hori orduan gero eta sendoago izango da, baina era guztietan ez dute lortuko demokrazia berreskuratzea Francoren heriotza arte.